Hori bihar Tolosan, eta gaur hemen gurean bertatik bertara, musika zuzenean zuentzat. Suan Blai taldearen berri balduzue, Jose? Epa. Zer moduz, Carlos, David, beste David bat, eta han luzeura Marcos duzue, eta taldea Suan Blai izenekoa. Ongi esan du ni, Jose, ez da? Suan Blai, ez Suan Blai. Ez Suan Blai, ondo. Naita kendu zenioten teori? Bai, naita kendu gen. Hola, fonetikoki hobeto sonatzeko. Bueno, Suan Blai, eta David, ze kantatuko duzue? Sara. Sara izeneko abestia, beraz, zuentzat, guztionzat. Nabizutaz, gaueko loan galduaz, zoraturikan hemen aukezu, beti pentsatzen zuregan, maitatzen zaitudan erdian, maitatuko baninduzu. Urtzen hasteko nere bihotza Sara, Zuzara, bizi izateko behar dudana Sara, Zuzara, bizi izateko behar dudan guztia. Hainbeste nahi zaituenik, ez da munduan besterik. Denautziko nuke zuregatik, nire izango bazina. Burutik hasi zait pasatzen, inoiz bikote izango garen. Nola pasa egun bazur gabe, nire ondora etorri arren. Sara, Zuzara, bizi izateko behar dudana. Sara, Zuzara, bizi izateko behar dudan guztia. Nere begiek ez dute sekulan ikusi, zu haina ederra gori. Nerekin ez pasaude lore gabeko uda berria, izar gabeko hortzia, izanen nahi. Sara, Zuzara, bizi izateko behar dudana. Sara, Zuzara, bizi izateko dudan guztia. Sara, Zuzara, bizi izateko behar dudana. Sara, Zuzara, bizi izateko behar dudan guztia.
Bueno, gero, jakin egin behar orden sara hori, ez da? David, zuk egin zenituen hitzak okerrezpanago. Bai. Ez da Goenkaleko sara izango, ez da? Ez. Orain hori da Euskadiko sara famatuena, Lapurdiko herri politxorik kendu ezkero noski. Bueno, Suan Blai, musika dotore egiten duzu, ez da? Hau zeuen kanta da, beste bat ere baduzue maxi single honetan, eta gero goxe beste pare bat bertsioa dira, ez da? Bai, bueno, hortik aurkitu ditugu beste kanta pare bat. Gure gustukoak ziranak eta bueno, bai, versionatu ditugu. Ederki, Gipuzkoaldetik etortzezkidu Suan Blai, Tolosa, Oiartzun, Donostia aldekoak. Bueno, hainbat taldetan ibiliak, nik ez dakit, hau, ez da, astakeria, ez da. Zuek musikok politikoen antzekoa zarete, bat koalizioak, bateko besteko, gero paktuak, hainbat taldetan ibilia zarete, talde askotan, eta hau utzi bestearekin elkartu, orain beste talde berri bat osatu duzu, ez da? Hala izaten da, David, ez da erreza talde egonkor bat sortzea eta... Nahiko genuke guk osatzia egonkorra den talde bat. Baina, bueno, bai, udara bukatzen danean, gaina hasten da mugimendu bat talden artean, eta jendea ibiltzen ara eta ona, eta... Negu gorrian, ez da? Gogorra da, ez da? Bai. Ondo, non izango da Suan Blai zuzenean Euskal Herriko plazetan entzuteko aukera? Ba, bihar bertan Olestin gaude, eta gero San Juanak azten dira, eta ja Tolosan asteazkenean, gero Bedia, Ubidea, Barrika... Bueno, uda bai dela, ez da, bero-beroa Euskal Herrian, berbenetan eta biltzen. Aberregia da. Ondo, David, Gabriel Arestiren hitzi badukazue? Hola, galdetzea bat, zuen abestiren batean badakizu? Ez? Bueno, ez dakizuen, zuek ere ikusen entzulio badakizuen, baina Gabriel Arestiren poesiak askotan erabili izan dira Euskal Herrian musika eta abestiak egiteko. Eta Suan Blaikoei eskerrak eman, bueno, sorte izan dezazuela. Zuei. Ongi izan ere, Gabriel Arestiri buruzko erakusketa bat ikustera goaz Bilbo aldera. Leire Zorrozu bat dakar.